Egun on guztioi, lehenik eta behin, eta nola ez, gaur bereziki, ponuntza iritsi zaten informatibo, medio, komunikabide guztiei eskerrak, bihotz-bihotzez, behar zaituztegu, gizartearen garrantzizkoa dan gai bati erantzuteko, eta behar bezalako trataera emateko, zuek oso importanteak zeate guztiontzat. Beraz, eskerrik asko. Agradecer de corazón a los medios de comunicación. Gaur, zai gaude, nolabait ere esleipenaren, lizitazioaren ebazpenaren zai gaude, ez daukagu erantzunik, ez dugu oso ondo ulertzen egoera, baina hau da momentu honetan, zuei azalduko dizueguna, gure jakinezak, nolabait ere, badakizue gaur GH-koak bilduta zirala, baina aurretikan epainaren erabaki bat espero gendun, ez da eman eta horren berri jardungo batzaizu. Decir que... Ez dugu ezer ulertzen, pentsatzen dugu gizartea ere horrela dagoela, denok espero genuen ebazpen bat epaitegiarena, suspensioarena, ezesten edo baiesten, gaur ezagutuko genula 10:00 baino lehenago, 10:00 deituta zegoen asanblada, momentu honetan ez dakigu zer gertatzen ari da GH-ko asanbladan. Zuetako norbait, baldin badaki zerbait, eskertuko genioke informatzea. Baina, badirudi, atzok aldun nagusia berak esan zuelako gaur pentsaurreko bat 11:00 emango zula, berri emateko esleipenarena. Berez, badirudi, autua, aurrera egiteko autu hori hartuta dagoela. Espero dugu, hala, ez izatea, baina badirudi hola izango dela. Zer iruditzen zaigu hau? Mesprezua, bai gizarteari, bai auzitegi eta epaitegiari. Badirudi, hemen, legitimidade demokratikoa dun bati, berdin zaiola gizarteak zer dion, edo auzitegiak zer dioten. Eta badirudi, gotorleku bihurtzeko arriskuan dagoela, instituzioak gotorleku bihurtzeko arrisku batean erortzen nahi diela, gizartetikan guztizat. Gizarteak badirudi beste registro bat, beste autu bat egiten nahi dela. Eta da, adostasuna, elkarrizketa eta adostasunaren autua. Gai honekin jendeak nekatuta dago, lizkarrarekin nekatuta. Eta oain, esperantza dagonean, elkarrizketaren bitartez adostasun batera iritsiko gehala, instituzioei arduratsu jokatzeko eskatu diogu. Azken eskarea, abenduaren 22an egin genion GH-kari, eskatu genion 3 arrazoigatikan gaurkoa ez egiteko. Alde batetikan, esaten dugun bezala, aukera emateko elkarrizketa eta adostasunari. Bigarrena, legeak hala eskatzen duelako, ebazpen judiziala ez daun bitartean, administrazioak ezin du aurreratu, ezin du egikaritu, ezin du esekutatu egintza administratiboa, zer bestela errespetua guztiz galtzen zaio auzitegi eta epaitegiari eta zuzenbideari ere, zibilizazioari eta legeei. Eta pentsatzen dugu, hau hori ez dala legea, baina batez ere ez dala egokia, eta ez da zurra eta arduratsua. Zer erakusten ari dira gizarteari. Indar erakustaldi batean bihurtzen nahi da hau. Eta ulertzen dugu, gizartea beste bidetikan dijoala. Ziur gaude, gizarteak autu bat hartu duela elkarrizketa eta adostasunaren aldekoa. Eta pentsatzen dugu ere, ikusten ditugulako keinu batzuk edo balia hor gauza batzuk, pentsatzera eramaten gaituela, instituzioak ere hemen ez daudela, behalik ere zalantza handiak dituztela. Zergatik esaten dugu hori. Hain ziur balima zaude, zerbaitetaz, zergatikan izkutatzen duzu mobilizazio handi bat gertatu da bezala. Zergatikan kontratatzen da publizitate edo instituzionala galdetzen, baina ezke oraindikan zalantzarek dituzue gizarteari galdetzen, tontua edo balitz bezala gizartea, edo baita ere zergatikan unko egiten zaio parte hartzeari, edo zergatikan ez zaie itxaroten epaitegi eta auzitegiei. Zeren bildur zehazten? Ez zintzaio euki bildurra herritarrei eta bide bakarra adostasuna
hori da eraman behar dugun bidea. Eta ahora ya, digamos, hablando alderdi politiko sindikatu eta eragile sozialekin, alderdi politiko guztiek eman digute hitzordua, denekin egin dugu, bakarrik falta zaigu alderdi sozialistakin ostegunean egingo du. Gotzainarekin ere bihar bertan daukagu. Hezkuntzako delegatuarekin, González Etxabarria andrearekin eduki dugu. Sanidad publika ere, osasun publikoarekin ere eskatuta daukagu, unibertsitatearekin, aldegun guztiekin biluko beha, honei buelta eman bat zaio, gaur ez da mundua gutatuko. Gertatuko da, gertatu behar dana. Baina oraindik honei buelta eman behar dio, eta horretan jarrituko dugu. Elkarrizketa izango da, era bakarra hau konpontzeko, ziur gaude hola konponduko dela, eta hori da dena. Ni esperatu. Suspensioa zan, parez ere, ekiditu nahi dugu indemnizazio batzuk sortzea. Arduratsu jolasten egea. Ez dugu nahi gero, zailtzea adostasuna, eta dirua askotaz zailtzea egea. Erdin sartzen bali bada, adostasuna zailtzen da. Eta guk gehiago babesteko gure aurrak, erreskate bat ordaindu beharko luke gizartea. Gu guraso bezala, gizarteari, hau azkenian esleitzen balin bada, eta azkenian indemnizazio batzuk ordaindu behar balin badira erraustegia ez egiteko, guk gizarteari eskatuko jogu erreskate hori ordaintzeko. Zeren, gure aurra dira, gure aurren osasuna da, eta horrek ez dauka presorik. Barkatu.